¡Eunon! ¡Eunon! ¡Eunon, pagadí! ¡Eunon! ¡Zeite zu! ¡Hemen txe, bisitan hori jo esautzen da! ¡Hemo unez aiz politia baino zeite! ¡Hemen txe aina fotokak ez itzen! ¡Ai, bala, hostia, bale, bale! ¡Hobek joa emate baitugu Afrika! ¡Afrika! ¡Bai, eta han tximuk eta asko zaudek eta... ¡Bisit, oitzeko! ¡Oitu, iteskit! ¡Jarrera eta bertan ez ditu! Bueno, oan dik ez, zierro, baino... ¡Epa, hoxe mai! ¡Hau ja, oituta! ¡Oituta, da! ¡Hala, politia askoa! Zeitek hemen! Hemen txe, bisitan! Bai! Bo, izen hano lazu? Katxina! Katxina! Bai! Eharki urte askotako! Bai, berdin! Berriro, oida, bai! Eta hemen ibiltzaltzea, hemen lan haitxezu? Bai, bai, hemen ibiltzen hau ni, ne bizimogua hemen itez. Hau, zer, du, beste saldilla? Saldilla, ondilla da, eh? Bodak iteko! Bodak iteko? Bai! Zeitek zuzu, bodeta eman saldilla? Bai, karruak ite. Ah, bale, bale, bale. Baina, ite ituten guztik, separauz. No, fastidies! Bai! Separatu jaldia? Danak. Zerra, eskondu ba? Ni solteru naiz. Ah, ba, ez zautu emogunik, eh? Ez, ni arrimatu txen ez, baina... Ah, geho, aparte? Aparte. Ah, de flor en flor. No, de... Katxarruak iku kentzie baldakazu, hombre. Goikua, goikua, goikua. Momentuz goikua, hombre, oh! Eta, katxina, guantxe arpegin ikusita ondo. Zaldi arrasko da kasuar. Eta ikusten nahi nahiz, pixkazia. Txato, itzen nahi. Txato izan aldu. Oino, eta ze hankak arrosa espintatu, bezka? Bodako. Bodako, bontasun. Eta, hemen txibiltzea hor duen, katxina. Hau da zu ez tokitia. Dai, hemen txe goten hau. Earki, ikusti baldo. Antri egin da zarratzen izanen. Horai, honea. Etxen bagi zer duen, kabin, dio! Emetzeka, karrua! Ai, ba, dios, karrua arraskua! Ai! Eta hau erabiltzen dezu, bodetako tola, bale, bale, bale. Bodetako. Earki, eta emetak ezu fotografi, ja? Ai, oi, zega jarri ja, pizbul, eh, no... Nola, oi? Pizbul, o... Pizbul. Telefonoko, oi. Ah, zea, esto, Facebook! Facebook! Facebook, Facebook, bale, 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 bale. Leno, deitze zidien, baino guain, basegile, danak, e... Karo, hemen mondatzen guztiak, gero separatu ikela? Bai, separatu ikela. Horako, zera, saldi elean diak, karro elean diak, persona elean diakin. Iri ezin jarriko jo, ire ne munezea, ez oso politia eta. Arrazoi. Gioz eskat, oliok. Oliok ebai. Kilometro zerokok. Honio. Horritin egi eunero. Eunero. Amaiketakoa. Amaiketakoa. Hai, oan, inberdi. Bueno, kategoria. Hai. Ozen ba. Arrautza asko ez tegite, baina... Bueno. Kaka nahiko itetje. Arrautza asko jartze joan? Bana, eunen. Pentsu, gehiago ematen bat jo, bi. Ahi ba. Eta hau ze gozari da, katxinean? Hau de, pontxe. Pontxe. Eateko hontxe. Eateko hontxe. Ondo, ondo. Hola, ez tio ez zeiten. Txikitu arrautza. Txikitu inbiak ba. Batir. Batir. Hoize, importantia. Hori, hori ja, hi, hau porio. Hau porio. Hau, indio. Hau, txak, hartu zein, Fidel Castro. Ara, me cago en sol. Asko, estu jamar, eh? Es, es. Moskak flutiz da. Oain ez nia. Oain az, urri, ja. Hotxe, eateko hotxe! Honek energia emango, ez da? Bo, dela horkia, ni jartzen dauk, komo unua moto, ba, txin-txin. Txin-txin, bai, katxina, zuatik. Bio los novios. Bio los novios. Pixkan arteko, oituta ez nahi, eta? Ja, ez jala, ozea, mar... Pixka bat, eh? Pixka bat, eh? Pixka bat, eh? Jop, hola. Ja, txagoi! Bai, bai! Karo, hiko izien kolako hartuko guan, eh? Alpiste pazer kakita ziza sozia, ba? Jok! Pan de avena eta... Gio, hun komuneta, eta ez zeitez. Bixo, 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 bukatze, bukatze, hijo eta... I honea etorri berdek... Gehiotan, eh? Gehiotan etorri berdek. Hau osasuna. Hombre, duit alde. Toki harrak azu, eh? Bai, primera gua. Hemen ondo biziz. Zina hongi. Eta hemen gotxabola usar da, katxina. Ikusti ebaldo. Joño, joño, joño. Ze, izerra hor, harritzen. Ni harritzen, no? Hemen guzti jekin. Hau, danaziok, kompleto. Hemen dakazu, zea? Ba, comer. Kozina. Xampankar zire hor da, ho? Bai, ortsio goi, giza goi. Txintxo asko. Txintxo asko, eh? Bona, Euskadi inez. Gio, hemen jatzi ziren, koltsoia, abraz. Hau, guztalde. Adios. Hemen. Koltsoia. Bai, manta bota.
Be in, como Dios. Inberreko kemen, eskine. Probatu galde, eh? Bai, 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 torrionen. Kortsoi, ona, eke, eh? Bai, bai. No, kategoria. Flex, flex. Flex, flex, ona. Flex, ona, alda. Bai, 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 con bono, mucho. Oye, a ver si vamos a salir del armario. He vuelto a salir. Alta ahí, tanda. Venga, sauna. ¿Cómo una que te vas las casas? Bai. Bai, a ver. Comuna, pasa que para ir motel. ¿Or? ¿Au se habla comuna? Ay. Venga, os cupen la data, barro en comuna. Ay. Hostias. Roca. Roca. A ver, barro no la sentís, ¿eh? Geo, ¿on es secac? Vai. Solo soy yo. Empacho. Empacho. Vale, y ser la. Vai, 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 sin la niña, o sea, oche, vete tao de niña. Vai, vete tao que nen inaita. Vai, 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 vai. Ortago, pasa que ni. Solo soy yo. Sí. Y yo reo, que ni. Limásela y con la niña de esa. Vai, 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 vai. Bueno, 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 itxipa ez pade. Bai, bai, hemen ez da arrazoen bat esartzeko. Bai, bai, bai. Gio, hemen dakak piztina. A ver, piztina, guazen ikustia piztina. Con kolorantes. Kolorantes, oño. Bai. Hora, mendiko, segurakin. Bainetuko algea, bitok. Otza, moz, eta. Igual dek, otza berdik. Ni ez dakit, ba, eh? Hau bainatzeko oso aproposa otean baino. Baino, baino. A ber, katxinean unda hon. Meka hau egizu, meka hau egizu, meka hau egizu. Otzik izan dugu, ego. Ostia. Meka hau egizu. Bueno, otza bali nago sartu, eh? Ez, ez. Hau dek, jami, ez una glor. Hau, zuek. Hap, jak zila! Baina, baina. Hortik, kontu zibilea, katxina. Kontu, kontu. Atzeko zulu, eh? Dios! Katxina. Garbitxo inbiarko du pixat. Hemen. Hendo, katxina. Hendo, hori da. Bueno. Luchatu inberdi baina. Bai, bai, hemen mangeran bato. Pasako izut. Lejiakin. Lejiakin, lejiakin, ditzase, garritu. Bai, baina lejia degonena... Konejo. Ja, bueno. Hau, diakue. Diakue. Lejia. Jo. Urpizatea pasatzea, bal, nahi aldezu. Zeko, kaska errege bimbiun tizkiko. Kizka pasako izut, eh? Zaken txaka. Otzik ez alakazu, katzina. Bueno, gutxinez. Te me veas, bien. Te veo muy bien. Podemos estar en el colchón los dos. Vale. Listo. Bai. Ea, kika, xiña. Bueno, marcha al desue. Bai, nia, herrilla, esautzen jarraitu berde, baino, zukin ja, egon da. Berriz, egin, honea, bueltat, eh? Eta begoriz, bisitan, hombre. Bueno, kategoria, katxina. Txintxo hendik. Eskaren gatik, tapontxen gatik eta bisitan gatik, eh? Jop, segi hondo. Berdin, adio. Adio, adio, majo, eskaren gasko. Viva los novios. Viva. Katxina, nigo izan esan behar. Nigo izan esan behar, niko honetako txisteik ez dakat. Bueno, katxina horrenako guza, niko izan zure bungalua eharra dela, baino pizti nahi zehose faltaza jola eta hemen txekarri zut toalla onaskua zutzako. Ah, errealo. Ahi ba, katxina. Gutxin ez sekatzeko. Prezituak endu, eh? Ba, egin, aztu itzen prezituak entzien. Katxina hori joan ezauna da, hori joko kampiña, eta goin ezauna goi izango da, katxinan kampiña. Katxinan kampiña, katxinan parke tematikoa. Ze ez da ozue kampiñean, katxina. Monuak, zaldik, pontxia. Nik aurkitu ere hemen zazpi urtetako misterioik haundinak. Zure karruan eskontzen dan guztia, separatu jalako. Egin jalda, bai? Bueno, nik karruak inestak izepatzatzen, baina zu katxina gutxinez, separatuntzatzen bakazu soluzioa. Bungalaua.
cocina, San Pancracio, gora Euskadi, eta koltsoia, koltsoia bizkolastikoa, flez, oso ona. Lehen hemen bada, harin daen bil, eta hoain, katxinean koltsoian, separatuk alpilpil. Ezkerrik asko, katxinean.